Bueno, talde oso pozik dau, guretzat garrantzitsu esan liga irabazten hastie, gainera Levanten kontra, izan zen partido oso gogorra, oso zaila, egia da ez gendule partido oso ona egin, baina bueno, taldiek kriston lana jaben eta lortu gendun garaipena zela oso garrantzitsue. Bai, azkenien talde honegaz golak sartzie beti da zozer espeziala, gainera balio izan zen taldiek 3 puntuek lortzeko, oso pozik, azkenien indot lan handize udan eta bueno, espero dut denboraldi guztian zier taldeagaz alik eta gehien egotie eta horretarako lanien nau eta segurenik denboraldi polita izango dela. Ba, esan dozune, azkenien exigentzia maila asko handitu dagoen urtien, fitxaketa oso onak egin dau klubak, orduen, bueno, lehiakortasun hori handitu egin da taldien, eta hori, bueno, azkenien hobe da talde guztiantzat. Egia da lehengo urtien pasadan denboraldian galdu genduzala puntu asko etxetik kanpo, eta hori da dekogun helburu bat ez, hori hobetxie, etxetik kanpoa indartxo hobek izetie, eta aurrera pauso handia izan da oingo asteburuen Levanten kontra irabaztie. Eta gero pasadan urtien lortu gendun bebai bigarren bueltan etxien partio guztizek irabaztie, bai Sanman eta bai Lezaman, eta hori da beste helburu bat, gurogu Lezaman eta San Mamesen indartsuek izetie, eta bueno, atletik zale guztizek etortie gu animetan. Bai, oso gotxu gauz domekako partidurako, azkenien bueltetan gara etxera, gure jendiegaz, izango da partido oso polita, gogorra ere bai segurenik, azkenien Granadak deko talento handiko jokalarizek, eta joko oso polita egiten dauen talde, uste dut izango dela ikusteko partido oso polita, eta animetan doaz atletik zale guztizek etortera, azkenien indartsu hauek gara beraiekaz, eta seguro giro ona egongo dugule. Bai, hori da, bai, elkartuko gara taldekide, bueno, pasadan urtien gure taldien egon ziren jendiegaz, eta bueno, espero dugu puntuek hemen gelditzie.